Manez, hau da zure puntua. Gezurrak hanka motza duela sanoi da. Ta guk gezurtiari gabiltza begira. Arrapatu nahiean zaila da ta tira. Hanka luzeak legez eskapatzen dira. Hau da zure puntua. Auzokidearekin moldatzen alzara. Horko atzekoakin igual behar bada. Behintzat ni erantzuten oina huen ez laga. Obe joaten bada berriro barrara. Eta nahi dozun doinu eta neurrian bertso bat osatzeko zure hitza hauze da. Sabela. Azken aldian daukagu herrian krisi itzela. Nork ez du lagunen bat gaur langabean dagoela, baina politika aldiz gaur dugu beti bezela. Telebista jarri eta teleberrietan bela. Agertzen zaigu daukagun panorama txit krudela, baina azteneko astean notiziaren epela. Suitzan 22 milioi PP-koek dituztela, errekorterik egin gabe betetzen dute zabela. Errekorterik egin gabe betetzen dute zabela.